barkuak hasi Galizitik, Galizia, Asturias, Santander, Bizkaia, Gipuzkoa eta Frantzia, ingitxeu barkuak. Eta ondarroko arrastero parejak bai. Parejak izate zian, ma bi igualak, arrastero parejak. Eta hor indau barkuak anti, indau barkuak. Zubaia esan dek biti arratzakua, entre motor, lehenu kaldera, kaldera makinaz. Baina egite zitir. Do, aje juntzien ba motorak, eta motora ba, zera, ieregi, eta unanu eta juaristi, eta behalda. Gehixenak amintzen jaku ezien, kaskuak amintzen jaku, gero jute ezien, makinia zartzea beste noa noa baina. Ba, behintzen nazaren no gauriare, eta honetanak salbet, honetanak ametxen jako barku ezien. Geukite gendu zen, zeak eta dana, planuk eta dana. Horren haite zian armazoiak. Armazoia dia, ba, erdeaz kostilaz. Kostilaz. Eta armazoia ditzitzakon da, hori egite zian, bi puzketan. Kurbak, kurba izu garra jabak izu, nolako kurba da, kan erdeaz zian akostauan. Eta egurra karri bat zaten zen kamioitan, kamioika egurra bildur garri menditikan. Eta okarra kebai, asko. Eta geuk, geuke bakitzek endu zen bertan zerrari bertak endukan karruakin eta geuke bakitzek endu bihertzan eurrean zabalian eta geho, zepila horan da pasata, trepatu eta lana bat zuen, bono eta geho, barruko piezak eta zehatzeko, doblatzeko zea bat zeon, kaldera bat, urena han berokio itezia egurra eta batetik gamoz metro egua luze, pixo kristona eta gainetik berua, inperno amezela amoritzeko Ura hartu bizkarria, batetik pixua egonetan duzien da gainetik berua. Irekiten ondako egurra, zati doblatu imertzan barruan da, barkuen barruan. Oso langorra, astillerokoa. Ni amazpi urte hor dugu patroi jumin zen itxasoa. Haitxa etxien gehiatu, gaixurik, eta amazpi urte hor dugu jumin zen barku egin, hemen sortzik izan barruan diela. Orduan, barkuak txikxeko zean, Helenita zan gure barkua, irurutan barreko jeregi motorra zakan, eta hemen sortzi gizon egin barruan. Gizona bukian zegoen mutrikun txasoako, mutrikutena mainela zan da. Mainel mainelak, gizona potentiak eta txasuan abilak. Zoi harta, jute zean Gijona, Muzela, Galizi da hori dana, kost hori dana, kostero horretik betxue, kostatik jute zean, Paulak zenbat ematezun jakinez. Dan, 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 matxitxako matxibek. Dan, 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 zuantez. Kostero horretik da dituzue. Kostean doi bitze zialako. Kostean, kostean. Baina. Zarez kanpoan, da iluminetak usten duzu bak zea. Farua. Farua, da. Zenbat botatezun bi moz da, luzia botzen duenean, zumaikoa dan. Zumaikoa dan, hau. Zumaikoa dan, hau, taikoa dan, hau. Mita bat, iruta bat, da. Eta nola da? Zumaikoa nola da? Bita bat. Bita bat. Bita luze bat. Barku bat zuten egoten zen patroia eta sota patroia. Patroia laguntzeko gautu egun izin zen, patroia biltza. Eta gero makinizia eta engraza horia. Eta beste dena zen mainelak. Bakutxoak behazak izan, araina jotakuan, zein bihar zuen, kaina beria zein egartu bihar zuen, kakua gaitxua zein egartu bihar zuen, nebera zein egaraina zartu bihar zuen. Zake, bakutxe bere funtzioa, kumplitzen zen esan gabe. Zari egaldu zian, Horrek dezerreko esatu zuena, zare honek ardolako zariek ezaten ginen azaldu zuen, ez ziren handu zuen, baina bentzat, arekin gero jute ginen mahurata eta antxogata, baina mailako zariek aldu intzien, lan asko maten zuen arek. Kainak ez, fondoa ezaten genuna, ba, karrete egitzaben, ja. Zat izu ma karrete borobila eskukin aldu eta, honela india zatu ba. Kaina, aro batzu jarri, kaina bera bila, kaina zautza, gutu itxuan asko. Ego hasi getxua gehu karretiek egiten. Bronz eskua gehu, zeak inda. Topia, o... zea ba, lingueta bat eginda eta... Bai, gehu. Angula, ego bastartu itxek ezean, une batzutan, plema esatzen egin da iola narro eta bestean korrente gora galdin boka bastarte gutxi. Plema neho esatzen egin orduan zabaltzen egin orduan bastarrean eta horrean.
urrian bizizianak ipintzen zituen euren kanalekuak eta jakina da. Nola Javia san, ba, Javia zauan, ba, zauan han ezin txekien hartu. Bai, idazitako legiak ez, baino oitxuran errespeta bitxezien. Ez egin Angulia ibetxik atea itxezu, baina jorten mago itxego lariak eta zurru miluak, mago egin buru gine hogero beti gangoa jortu txutxu denak. Zaria nola azmitxiken aiziak epazatzen da. Pintzak behitxu, Benta etxe zala, bintxete beba, ondarrun da mundrikun da arrainen benta, angulan benta etxe zala. Eta harrapatzen zan asko, eta diabako angulia zan orduan, agina joko baino famago, Bilbon da nire bintzago, Bilbon bintzak, eta famago, debatu da. Deba, zaten zen, bi mota bat, zaten zen bena, angula dela isla, Ba, kastigarribia, erribia. Goikua. Otra de sasiola, zan dut. Ba, sasiola, angula de sasiola. Bat, bintzako islako hori azala, berago, laguna, bestia, baina tarri. Badalak, kilometro baten barruan, tokisa baina, batek esatzen zen, jona hobia da, zer gatikan, ba ez dakit. Jana jarri, trapu zuzio aurri jarri, arri hundi genola di, arri hundi ustan da, hola jartzek eta zuritze guztuen jana alakoan, engainatu ditu kanpo atea, eta orduan honekin zantzta horretea. Lehenbizin berrek usteltzelaga balde baten nago jarri. Zertzen guta, egoldi beru bat emain egun pare baten gola usteltzen mirzatei, egon mirzatei. Egoldi pizko otxo gola bat emain bat lau bostel mian, da negoen berriz ama bostel mian da. Geo, kainabera baten nago, kainabera egon, nahi burnituko baten nago. Txintxe, hor jartzenik dane bai hor gainene, antzoko jarrita. Barillo jarri eta antzintzili burotik gu gehiena horra arro sopa. Sopa. Ba, bazkoek patatak egin jabein, gizago zela hiu bali bat, holo busketak. Graz, graz. Txiki. Ba, goizik moztuta jarri eta... Eta egosi, patatekin egosi. Patatekin egosi eta... Zaretan da hiltzen zen orduan primaveran, eta andrak eta etortzen ziren zari eta burua kentzea, araina despezkatzea, burua soltatzea, antxoai. Betetzen ziren nien otarrak, dozen erdi bat otarra ego, hartzen duzen gaztiak potinean, eta hor, bizkarrian, horra gora arte. Hori zen guk, amala urte eta amabos da gendu genean. Egon etortzen ziren, antxoria arrapatzen ziren nien, ahora amista antxoa diatuzan ordua, pa. Eta gaur, amizti mundiak ikon hartu zehura, torko zehater, kantata zela, gida. Andrak etxin zeuen, otaratan gu gateatzen duen arainak eta otarak fabrikak eratzen zituenean, fabrikatak hun, bagutze bere otarak pintxeute egiten zituen barkuek, bagutze bere otarak, fabrikatak hun, otarrak ekarri, garbitxu, andrak etxin zituen horretanak, buruan hartu bosto zei otarra oso hortzitza, habilidadia zenek injarra zelakua, haren ez otarra, ekartzen zuen mulla, Hemen arrazkatan da, intxirri zegoen orduan, arranpli ez, hor intxirri bat zegoen, danak handaranak remangatu, jata jarri oinutzik eta eskogelekin itxasoako berriz, otara garritxu eta zahariak garritxu despezkatu duan, buruak eta apartatu eta gizunei preparatu itxasoako eta lan gogorra zen hori, gure gaztetako. Otara undixak, orduan, orduan kajak ibiltzen dira bezala, orduan otara undixak. Eta andra, arek hartu gotarrak eta tinean gota, beste andra bat gatsa gota eta arek azitxu, eta gero beste mutilko eskorrak, gure gure lagia gute zirenak, arek atea tineatik gotarrak, eta gero gotarratik mamaira gota, eta hola bitzen nian. Gizien gaten moko miko nain. Zerzu miak, mutilko eskorra batzuk bitzen ziren, gatzak harrietzen da horrela, eta jo kaldererua, eta latak izitzen zituna, eta latak montatzen zituna, eta horrelak izan batzuk. Jarri maizen aurroko aldian eta buru egin du. Txipisa batea, bizkatan bizoa bestea, hauntisa bestea, apartatu. Antxorak gomitzen genuen pelotak, erenengo pelotaken, barriletan zartu. Boian bota, gatza dana, ustu, kaja, berriz bota gatza, dana naztu ondo gatzaki, beste kaja gabota berriz ere gatzakin dana ondo naztu, bete arte entenia. Eta gero, arek pelotak gauten ziren, arek apartatu eta otara ekartzen ziren, batzuk arrazkatu, arek. Eta guk berriz garbitu ondo, guztana ebaki, bizkarra iriki, trapoki,
Eafiletia atea, eta kusizuak ene bat, eta pintze ginen lehenko honela montoia mandaka. Eta gero ya direto, hazen ginen direto, ya lapien, zartzen. Amaitzen genuen Aleluia! Azten izan ikantatzen da. Amatxurewe! Amatxurewe! Kantua nikua. Bai, eh? Radizio bat ekan jago ezo. Gainia zaben emakumiak, gu baino, ba, gu gaztio ginen urtun da, emakumiak erki kantatzen zuenak eta lehenko kanta sardanak. Kantatzen, kanta, asko! Gure tigure alde handi jotea. Batzuk zati urbizilak, eta besteak urbizilak, baina batzuk asko zaundu jogua, besteak baino. Zuhurtzko aldi jotea. Hori taula de marea zehatzen maldi mazu, zautzen maldi mazu, han markatzeu. Ura handi ja zein dien urtien barruan dana markatzeu. Ilargi ja, histori dana markautado amendik gana, ez da gizemat urtean goian dana, nos izango jan ilargi ja dana markautado. Ilargi jen histori dana. Arraun batekin ibiltze ginen, hola zaubanien ugaldi ara, baina itxasu zaubanien, listo, patroiak, atea, prepara hor, arraunak. Eta dira eta kota korrenten kontra, eta askotan ezin korrentak eta atzea beltik, bueltan eta atzea barrua korrentia, hain da, dios, digo, espresak itxasua gota, kristona, eta atzea berri gero jun barrakura eta jarretxa, han molioa berrizen erdizien berri zaine, bareunin zaine, listo, listo, hor, egeuta, egeatu hor, eta listo, eta abante, eta hartu berriz korrentak eta molioa jota, askotan jota barrua eta barrakura, eta hemen kristona behin izan dizu. Hau zan oso kale estua. Hauza kale estua. Eta zauan gaine, prohibido etxar porkeriet por 25 centimos. Bai, bai. Eta gero, harri dotoritxe zabaldu zeuen nian, zabaldu entzuen nian. Lehen nengo esan oso oso estua, bai. Lehen ez zuzen harri bote honek eta inon, ez harrek eta honek. Honek gehatu zeuen itxasua asko hemen, eh? Hemen joten zuen paeta, itxasuak, eta gu hor bizi ginen, amona bizi zen, amona behira eta gu beste aldea behira. Eta jopa eta laugarren pisu arte itxasua guten zen barkoi arte, eh? Hemen, omen, jota. Eta anoan barku etxe berri zatozen hartan ere, bizizian beste batzuk. Eta ane ezagoan harri gotik ditzen, eta han joten zuen paeta ane, eta jota, ara, danak bentana danak eta itxasua eta tabloiak eta egipintxasua zen.